Esaten dudan bezala, mai hau orain hamarkada bat, 2015ean hasitako lankidetzaren erakusgarri ezin hobea da. Urte horretan, Euskara Bidea, Euskararen hizkuntza politika publikoak koordinatzeko erakunde bihurtu zen. Harrez gero, toki entitateekin eta gizarte erakundeekin elkarlanean aritu nahi izan dugu gure hizkuntzaren euskararen ezagutza eta erabilera indartuko duten hiztun berriak irabazteko. Nafarroako gobernuak azken urteotan hartutako konpromisoa da, eta urtero gauzatzen da gaur aurkezten dugun kanpainan bai eta helduek euskara doan ikasteko bidean aurrera egiten dugun lanean ere. Horretarako baliabideak bideratzen dira, Euskara Bidearen bitartez. Aurtengo berrikuntza nagusia da A1 mailako ikasleek dirulaguntza berezia izanen dutela, matrikula kostuaren ehunekoa edo hortik oso hurbil. Gainontzeko ikasmailetan ikasleek 475 euro arteko dirulaguntzak jaso ahal izan genen dituzte aurrez aurreko ikastaroetan. Gainera laguntza hauek bateragarriak dira toki entitateek ematen dituzten laguntzekin. Berrikuntza horri beste batzuk gehitu behar zaizkio, hala nola laguntza 2 epeetan ordainduko dela, abenduan eta ikasturtea amaitzean, eta administrazioan lan egiten duten pertsonek ere laguntza orokor hauek jaso ahal izango dituztela. Bestalde, elaide.eus web horrian informazio zehatza ematen dugu euskaltegi buruz eta euskara dirulaguntzei buruz baita ere, baliagarria izan dadin euskara ikasten ari diren pertsona ororentzat. Orain da zure momentua. Urte hauetan guztietan milaka nafarrek egindako ibilbidea segitzeko unea iritsi da. Ez dago aitzakiarik, bada garaia guztion artean bestelako Nafarroa bat eraikitzeko, elkarbizitzaren Nafarroa, eta horretan zu ere behar zaitugu. Euskaraz biziko den Nafarroa horretan. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.